Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean, jauna zuekin, senideok, aitor ditzagun humiltasunez gure pekatuak, misterio santuak behar bezala ospatuak izateko. Erruki, jauna. Kristo, erruki. Erruki, jauna. Erruki dakigula jainko guzti zalsua eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Egin dezagun otoitz, jainko jauna pakearen iturria, banatutako senideen artean berriro pakea ezartzeko doai harri-harrian eman zenion prudentzio gozai santuari. Egizuaren otoitzez, zure nahietara bildurik, bihotz batasunean bizi gaitezela beti. Zure Seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zure gile eta Espiritu Santuarekin, jainko eta errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Apostoloen eginetatik. Egun haietan Saulo jaunaren ikasleen aurka heriotz zemaia zerioa. Apaiz nagusian agertu zen eta Damaskoko sinagogako agiriak eskatu zizkion bide hortako ziren guztiak. Gizon eta emakume bataiatuta Jerusalena ekartzeko. Bidean zijoala eta Damasko ondoan iritsi zenean, bat-batean goiko bizira argitsu bat inguru zuen, lurrean erorita ahoz bat entzun zuen, honela ziona, Saulo, Saulo, zergatik erasotzen didazu? Saulok erantzun zion, nor zaituzu jauna, eta jaunak zu erasotzen diozu Jesus nazuni. Altxa zaitez eta sartu herrian eta han esango dizue zer egin behar duzun. Arren bide lagunak harrituta zeuden, ahosa entzun baino ez baituten inor ikusten. Orduan jaiki zen Saulo lurretik, baina begiak iritita ere ez zuen ikusten. Beraz, eskutik hartuta eraman zuten Damaskora, eta 3 egun egin zituen ikusten ez zuela eta ez zuen ezkan ezela. Bazen Damaskon Ananias izeneko ikasle bat, jaunak ikuskarri baten esan zion. Ananias, eta harrek hona hemen ni jauna, eta jaunak zoaz kale nagusira eta bila ezazu. Judasen etxean Tarsoko Saulo delako bat, otoitzean ari da, eta Ananiasek izeneko gizon bat ikusi du beregan etortzen eta eskuak gainean erartzen, berriro ikusmena ardezan. Baina Ananiasek erantzun zion, jauna, askori entzunda nago zenbak arte egin dien gizon horrek zure fedudunei Jerusalenen, eta orain bertan ere eskubidea hartua du apaiz nagusiengatik zure izenari dei egiten dioten guztiak baituta erabateko. Eta jaunak erantzun zion, zoaz, ni gizon hori aukeratua daukat eta gentilei eta erregei eta Israeldar nire izen adierazile zeien. Nik erakutsiko diot nolakoa nekeak eraman beharko dituen nire izenagatik. Joan zen bada Ananias sartu zen etxean, ezarri zizkion eskua gainean eta esan zion, Saulo anaia, onera
zetozela bidean agertu zitzaizun Jesus jaunak bidalita natorkizu berriro ikusmena ardezazun eta Espiritu Santuaz bete zaitezen. Eta bat-batean eskama bezalako batzuk eroritzazkion begietatik. Eta berriro ikusten hasi zen. Zutitu zen eta bataiatu egin zuten. Eta jan indar berritu zen. Egun batzuk egin zituen Damasko ikasleekin. Eta gero sinagogetan Jesusen berri ematen hasi zen. Jangoikoaren semea dela erakutsiz. Jaunak esana. Christu da Cristo. Aldi hartan judutarrak eztabaidatu ziren, nola eman dezaiguke honek jatera bere haragia, eta Jesusek egiaz diozuet, gizonaren semearen haragia ez baduzue jaten, eta haren odola edaten, ez duzue bizirik zuengan. Nere haragia jaten duenak eta nere odola edaten, badu betiko bizia, eta nik piztuko dutura azken egunean. Nere haragia egiazko janaria da, eta nere odola egiazko edaria. Nere haragia jaten duena eta nere odola edaten, nigan dago eta ni harengan. Bizi den aitak bidali nau, eta ni aitagandik bizi naiz. Era berean, ni jaten nauena, nigandik biziko da. Hau da zerutik jaitsitako ogia, ez zuen gurasoena bezalakoa, jan eta hil egin baiziren. Ogiotatik jaten duena, betirako biziko da. Kafarnaungo sinagogan erakusten ari zen batean, esan zuen Jesusek hau. Jaunak esana. Gaurkoan, San Prudentzio, Armentiako San Prudentzio ospatzen ari gera, Arabako zaindaria hain zuzen ere. 6. mendean bizitutako, berez, anakoreta oitako bat izan duzen, halako bizi, esan genezake, sakrifizioz betetakoa, mundu honetatik alde ginez, eta baino, azkenean, mugatu zuen, Tarazonako obispo izan da. Izendatu zuten, Tarazonako obispo, eta haintxe haitu zen, esan genezake, bere pastora lanean. San Prudencio, que fue un hombre de una vida de tipo anacoreta, monástica, muy, ¿cómo se dice?, austera, etcétera, de búsqueda de la contemplación divina en el siglo VI, luego acabó siendo obispo de Tarazona y tenía una gran capacidad para buscar vías de reconciliación en conflictos. Por eso en el burgo de Osma, en Soria, había un problema grande entre el obispo y los sacerdotes, ¿no? Y le mandaron a él como mediador para conseguir la reconciliación, para conseguir una salida. Muchas veces nos sucede así, los humanos nos pasan estas cosas, que un asunto vamos a decir, se casquilla, empieza a haber malas formas de ver lo que dice el otro, etc. Y hace falta alguna persona con un poco más de visión, un poco más para conseguir reconducir. Es algo muy importante que Jesús le da una importancia muy grande en poder reconciliarnos, en buscar soluciones, en buscar estar bien. Al
final, mientras estamos en este mundo, es algo importante que intentemos arreglarnos y no estar el tiempo que nos toque estar aquí todos enfadados unos con otros, aunque a veces, por como somos humanos, nos sucede eso también. San Prudencio tenía una gran capacidad para ello y fue a Soria, al Burgo de Osma, y consiguió esa reconciliación tan deseada, tan necesaria y tan, vamos a decir, acorde al Evangelio y a lo que nos ha enseñado Jesús. Después se puso enfermo gravemente allí y allí falleció. Por eso luego ya desde el principio le tuvieron como una persona que tenía fama de santo, tenía fama también de hacer milagros, etc. Y lo enterraron cerca de Logroño, porque hubo, después de morir, otro conflicto, porque unos querían enterrarlo en Soria, los otros querían enterrarlo en Tarazona, y entonces pusieron encima del caballo, y donde vaya el caballo, ahí lo enterraremos. Y fue cerca de Logroño, y ahí fue enterrado San Prudencio. Hoy le pedimos su intercesión y le pedimos esa ayuda también y esa mentalidad, porque hace falta un poco esa mentalidad abierta para buscar solución a los distintos conflictos. Y hoy en la primera lectura de hoy, de los Hechos de los Apóstoles, y con esto voy a terminar, hemos escuchado la conversión de San Pablo. Tenemos que pensar que fue un momento realmente importante y decisivo. Hay veces que un momento, una conversión puede tener luego después un reflejo grandísimo en muchísimas otras personas. Tenemos que darnos cuenta de San Pablo, la importancia tan grande que tuvo, que esta conversión, lo que hemos escuchado en esta primera lectura, en este ambiente pascual que escuchamos todos los años, los Hechos de los Apóstoles, se celebra en un día concreto, el 25 de enero, todos los años la Iglesia celebra la conversión de San Pablo, por la importancia tan grande que tuvo después. Vemos, y con esto voy a terminar, que no es la conversión, la vida cristiana, la vida de fe, la transmisión de la misma, no está centrado en la persona concreta, no es un supermérito de esa persona que luego hay que ponerle no sé qué medallas, sino que vemos que es la gracia de Dios siempre la protagonista, la fuerza del Espíritu. Vemos a San Pablo odiaba el cristianismo y trataba de hacerlo desaparecer de la faz de la tierra. Y fue esa llamada cuando iba hacia Damasco, esa gracia turbativa que se suele decir en teología, lo que cambió completamente el corazón de San Pablo y le hizo pasar de ser uno de los más peligrosos perseguidores, como decía Ananías en esta lectura, pero si es uno que ha hecho un daño terrible a nuestra comunidad, pasó de eso a ser el mayor evangelizador que ha habido en la historia. No porque fue un superhéroe, sino por la gracia de Dios, la fuerza que tiene la gracia. Eskartzen diogu bada, jangoikoari, gure bihotz berritu daitezela. Bihotz berritzea ez da momentu bateko gauz bat, baizik eta bizi guziko prozesu bat. Eskartzen diogu bere laguntza, bere indarra, bere grazia eman bezaigula gu guztioi. Eta egin ditzagun orain gure eskariak. Eskatuko dugu, gaurko egun honetan, haserre daude guztien alde, edo gatazkak dituzten guztien alde. San Prudentzioren medioz, bakea eta adiskidetzea lor dezaten, eskar dezaiogun jaunari. Eta gure hildakoak ere gogoan hartuko ditugu, gaurko meza sartuan bereziki, Jesus Otamendi eta bere gelako laguna Maurizio, eta baita ere Artosiko hildako guztiak gogoan hartuko ditugu. Jaunak bere baitan hartu, eta handik gure alde egin dezaten, eskar dezaiogun jaunari. Entzun aita ona, bihotzez egiten dizkizugun eskariak Jesu Kristo gure jaunari. Bitartez. Amen. Amen. Christus,
Santuaren jaiegunean egiten dizugun eskaintza. Beronek ekar dezaigula gu uste honez itxaroten dugu zure errukiaren laguntza. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna zuekin. Gora bihotzak. Eskerrak jagoiko gure jaunari. Egoki da bai eta zuzen zu jaun hori beti gorestea, baina poz handiagoz Kristo gure Paskoa hil eta eskenia izan den aldi honetan. Berau, bere burua guretzat eskaintzen ari da beti, eta gure alde otoitz egiten zure ondoan. Berau da opari bindotxa, gehiago hilko ez dena, baizik betirako bizi dena. Horregatik, Pasko Josez gainezka daude, gizon emakume guztiak mundu zabalean. Zeruko indar eta ingiru guztiek ere, horregatik dute beti zure aintzaren gorespena kantatzen. Santu, santu, santua, biran guztiek jaio jauna, zerurrak bere irautza, zure bizia, osana Santu zera bai jauna eta santutasun guztiaren iturri. Santu egizkizu bada, ogitako hauek zure espiritua isuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol guretzat egin daitezen. Berak, saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zikoala, oginatu eta eskerrak emanez harritu zuen eta bere ikaslei eman ziren esanez. Hartza zuen eta jarri guztiok hortatik, hau ere gorputza data zuentzat emango dena. Mira. Afalodoan berdin kabizaturik, hainzen eskerrak emanez bere ikaslei eman ziren esanez. Hartza zuen eta edan guztiok hortatik, hau ere odolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren odola. Zuentzat eta askorentzat pekatuak barkatzeko isuriko dena, egizue hau nere hori garri. Hau da, sinismearen misterioa. Horregatik jauna, zure semearen heriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta sabamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez. Aldarean, zure zerbitzari onartu gaituzulako. Eta apalik eskatzen dizugu Kristoren gorputz odolak hartzen ditugunok Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Gogoan izan jauna, mundu guztian zabaldurik dagoen zure eliza. Eramazu maitasun osora Frantzisko gure ita santuarekin. Frantzisko gure hartzaiarekin eta eliz gizon guztiekin batean. Gogoan izan jauna pizteko itxaropenean familia gure semideak eta hildako guztiak bereziki Jesus Otamendi, Maurizio eta Artosiko hildako guztiak arritzazu zure aurpegiaren argitan. Errukizak izkidu arren, guk guztiok betiko bizitza iritsi dezagun. Jangoikoaren ama Maria doantsuarekin, San Jose bere senarrarekin, San Prudentzio, apostolu santuak eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin. Haiekin batean gore zaitzagun, Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri aita jangoiko alguztidun horri Espiritu Santuarekin batean, ospe eta intza guztia gizaldi eta gizaldi guztietan. Salbatzaileak aginduta erakutsiari jarraituz, bildur gabe esan dezagun. Gure eta zerua zerara,
Atera gaitzazu jauna gaitz guztietatik, emaiguzu pakea gure egunotan. Zure errunkiari esker pekatutik garbi bizi gaitezen eta estualdietan sendo. Betiko zorionaren itxaropenean Jesu Kristo gure salbatzailea noiz etorriko den zain daudela. Jesu Kristo gure jauna, zuk esana da apostoluei pakea uzten dizuet, nire pakea ematen. Begira zure Elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoaren bezala emaiozu Elizari pakea eman batasuna. Errege bizi naizera, gizaldi eta gizaldietan. Jaunaren pakea beti zuekin. Emaiozue pakea elkarri. Kangoikoaren